Imanol Alguazilekin gaude, nola ikusi duzu neurketa? Bueno, zaila ez, ba, benekiuen, ba, bueno, berai, bueno, oso, oso juntuen goziala, eta bueno, koste izan zaigu, olako partidua, bueno, pazientzi puntu batekin jokatu berdia, eta taldeak hori eukidu ez, nire ustez, arean inguru arte nahiko eroso baiatu gara, eta bueno, dudik gabe, talde handiak, ba bueno, egiten dute, no? Aukera egin da, bueno, ta sartu, ez. Hori da saiena. Baina hala ere, bueno, arroz zere, bueno, nere uste, bueno, partida nahiko, bueno, nahiko ondo eraman deu. Pazientzi puntu hori eduki deu ta bueno, azkenean ba bueno, etorri da, no? Saria, ez. Gero pena, azkenengo 10 minutu ba bueno, jokalari ba gutxi egin ba jokatzea. Hor egia da, ba, bueno, ba, pixkat guk ere, ba, bueno, elkartu ingi dala, eta, bueno, da, pixkat, ba, bueno, partidua aguantau ez. Baina esatu izuten bezala, bueno, posi, zer partidua hau egiz dia errexak izaten. Eta orain ja urrengo partidean pentsatu beharra dago, maila hau mantentzeko? Bai, dudik gabe, lehen duziko itzulia oso nahi izan da, taldearena. Eta bueno, hiru puntu hauekin, ba bueno, dudik gabe, ba bueno, urrengo partidara begiraz, ba bueno, ilusio handiarekin, no? Jakin da, zelai potolo batea goazela, talde indartsu baten kontra jokatu behar deula, baina bueno, dudik gabe, gure asmoa betiko izango da, ez? Hiru puntua, ba bueno, jartzea.